Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitatearen probabilitate blokea ikusiko dugu. Bloke honetan, eredu batean, beti sartzen da probabilitate ariketa bat. Normalena, baldintzatua da. Gero, beste ereduan, banaketak sartzen dira. Normala, edo binomialetik normalera hurbiltzea. Behin, binomiala ere sartu zen apartatu batean eta gero ja hurbilketa. Naiz eta behin izan zen, arrarena izan da, gaur hori egingo dugu. ...2020ko ohiko B5 egingo dugu. 30 aparkalekuak daude, eta ez libre egoteko probabilitatea 0,4 da. Eskatzen da, A apartatuan, ze banaketa den, B, 8 okupatuta egoteko, eta zen 10-etik 20 okupatuta egoteko probabilitatea. Hasiko gara, teoria, banaketa hau da binomiala, 30 aparkaleku daude, eta okupatuta egoteko probabilitatea 0,4 da. Orduan, honekin, binomialarekin kalkulatu ahal dugu 8 hori. Egiten da zenbaki kombinatorioarekin, 30, 8, gero 0,4 zenbat okupatuta egongo dira, 8. Eta libre orduan, libreren probabilitatea 0,6 izango da. 0,6 ber 22. Hau kalkulatu ondoren, emango da probabilitatea. Zenbaki kombinatorioa kalkulatzeko, formula bat da, goian 8 aldiz jartzea 30, bider 29, bider 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eta behan, 8 faktoriala. 8 faktoriala da 8 bider 7, bider 6, bider 5, bider 4, bider 3, bider 2, bider 1 arte. Hau, kalkulagailu batekin egiten badugu, emango du zenbaki hau. Baina, oraingo kalkulagailuetan, agertzen da botoi bat, deitzen dela NCR, zenbaki kombinatoria kalkulatzeko. Eta orduan, zuzenean, egin aldugu, 30, NCR, normalean shift teklarekin egiten da, 8, eta esaten dela, 5 milioi, 852, bederatzireun da 25. Eta honekin egingo dugu ja, bider 0,4 ber 8, bider 0,6 ber 22. Hemen 22 da, 22 gehi 8, 30 delako. Berdin ikurra sakatuko dugu, eta 0,05, 0,5 borobilduta. Izango da probabilitatea, oso gutxi. Kontu zibili, web horrian, selektibitateako soluzioa txarto dago. Eta gero, hau egiteko hurbilketa egin behar dugu. Bestela, kalkulatu behar ditugu 10, 11, 12, 20 arte binomialarekin. Horretarako, NP, N bider P, N da 30, bider P, handia direnez, kasu honetan, N bider P, 30, bider 0,4, 12 denez, 5 baino handiago denez, hurbilketa egin aldugu. Orduan, hemen kokatzen da, normalera pasatzeko kokatzen da hemen 12, eta hemen errokarratu, desbideratze tipikoa, izango da errokarratu NP bider Q. Orain kalkulatuko dugu, errokarratua, 30, bider 0,4, bider 0,6, Q da peren aurkakoa, batken P.
Eta ematen da 2,68 borobilduta. Orduan, orain hau, egin aldugu horrela, baina kontuz ibili. Aldagai hau diskretua denez, eta normala banaketa aldagai jarraituarekin egin behar dugu moldaketa bat. 10 barruan egoteko, kendu behar dugu 0,5. Aldagai jarraitua pasatzeko. Eta hemen, 20 egoteko tartean, gehitu behar dugu. Orain, tipifikatzen dugu, taula begiratzeko, hemen, 9,5, ken bataz bestekoa egin behar dugu, gogoratu bai, hau, egingo dugu aparte. 9 z kalkulatzeko, egin behar dugu da, 9,5 minus bataz bestekoa 12, zati desbideratze tipikoa. Eta hau kalkulatzeko gauza bera 20,5ekin. Hauek ematen dira minus 0,93 eta 3,7. Orain, hau normala taularekin egingo dugu. Orduan, kalkulatu behar dugu taulan, begiratu behar dugu taulan, txikiago 3,7, minus bat, minus, negatibo izan da, probabilitatea z txikiago edo berdin 0,93. Hau da, negatibo hau positibora pasatzeko, taulan bakarrik daude zenbaki positiboak. Orain, zenbaki hauek direnez, 0, bederatzi, bederatzi bi, minus bat, gehi, eta hau da, 0, sortzi, bi, sortzi iru, erantzuna izango da, probabilitatea izango da, 0, sortzi bi, zazpi bost. Hau, B apartatuan, batzutan, ere kalkulatu aldugu hurbilketarekin. Hurbilketa egiteko, egin behar duguna da, 7,5etik, izango da, 7,5etik sortxira, dakizue normalean berdin ikurra 0 da probabilitatea. Hau, gauza bera kalkulatzen badugu horrela, 8,5 parkatu. Gauza bera kalkulatzen dugu horrela, eta ematen da ia hori, 0,0 sortxi. Gauza bera egiten. Nahi baduzue, frogatu. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu web orrian eta sare sozialetan jarraitu jakindun.